Pero hainbesterako izatea eta asko gustatu zait eta iruditu zait oso aukera politia ezagutzeko kirol bat, uste dela oso politia dela gainera. Bueno, iruditzen duena baina asko zailagoa da. Baina bueno, gero truko batzuk irakasita, gutxienez ateratzen ikasi dugu. Gero ja bigarren pelotari ematen ja ezinezkoa iruditzen zait. Bikaina, oso politia. Ez nahi ezinez ibili eta hasean truke maioa kostatu zaitartzea, baina oso esperientzia politia izan da, eta oso ondo dugu. Gomendatu genituzke bai.